Amalurraren alaba da eguzkia euskal mitologian. Eguzkik ematen digu bizitzaren iturri diren argia eta beroa. Bere esku daude urte osoan zehar elikatuko gaituzten uzta, onak edo txarrak. Gure zaharren usten arabera, eragin handia du jeinu eta espiritu gaiztoetan. Bera agertzen denean, erretiratu egin behar baitute haien lur barneko gordeleku iluretara. Eguzki izpiek jeinu jakin batzuk harrapatzen dituztenean aldiz, galdu egiten dituzte jeinuek beren gaitasunak. A ber, argi esango dizugu. Errekale hor bizirik, autogestioan eta autonomian oinarritutako proiektua da. 4 urtez, Errekale Horra auzoa bizi berritu duena. Baina, jakina denez, kontrabotere espresioro jazarria izan ohi da. Maiatzaren 18an, Gorka Urtaranek, Ertzaintzak eta Iberdrola enpresa ustelak lagunduta, argia moztu zigun. Baina ez gintuzten iluntasunera kondenatu. Inoiz baino indartsuago gaude. Buruak eta bihotzak proiektuz beterik ditugu. Eta orain, bada garaia aspaldi amestu genuen proiektuetako bat gauzatzeko. Bada garaia, Errekale Hor energetikoki burujabea izango den auzoa bilakatzeko. Eta horretan dihardugu. 550 eguzki plaken instalazioarekin energia lortuko dugu. Bide honetan, bizitza komuna indartu eta gure energia kontsumoa murriztuko dugu. Ordea, energia burujabetzaren bidean oztopo asko daude, teknikoak zein ekonomikoak. Diru kopuru handiaren beharra du horrelako instalazio batek. Horregatik, diru bilketa kanpaina bat abiatu dugu. Guztion elkartasunarekin, guztion ekarpen eta babesarekin lortu dezakegulako. Argi izpiak gara iluntasunean. 100 argi txikiekin auzo oso bat argiztatu dezakegu. Bide hau gurekin batera hasteko prest al zaude? Zure ekarpena 3 modutan egin dezakezu. Lehenik, crowdfunding plataforma erabiliz. Horretarako, zure ordenagailuaren arakatzailean helbide hau idatzi. Bertan, proiektuaren inguruko informazioa aurkituko duzu. Diru bilketa kanpainaren jarraipena ere egin dezakezu bertatik. Aukeratu, eman nahi duzun diru kopurua, eta baita jasoko duzun oparia ere. Ondoren, aukeratu ordainketa sistema eta bete itzazu hutsuneak zure datu pertsonalekin. Kreditu txartela bitartezko ordainketa aukeratu baduzu, pauso hauekin jada zure ekarpena eginda dago, baina kontuz, banku transferentzia aukeratu ezkero, mezu bat helduko zaizu zure korreora, seguruenik spam karpetara. Mezu horretan agertzen diren datuekin, transferentzia egin ahalko duzu. Baina guzti hau hacker trebatuentzako sistema dela uste baduzu, beste 2 bide erabili ahal dituzu zure ekarpena egiteko. Batetik, Gasteizko hainbat tabernatan eskuragarri daude bono laguntzak, eta hauek erosi ditzakezu. Eta azkenik, gurekin kontaktuan jarriz, email honen bitartez, transferentzia eskura eman edo zuzenean kontu korrontera sartu ahal izateko. Edozein zalantza, kezka edo iradokizun, email horren bitartez helarazi ahal duzue. Lagundu Errekale Hor energetikoki burujabe izango den irlarik handiena bihurtzen. Denon artean lortuko dugu, denon artean Errekale Hor defendatuko dugu.